Urepele aipatzen badizuet, gehienei Urepeleko artzaina, hau da, Salvador bertsolaria etorriko zaizue gogora. Eta bere sorlekuan gaudela, egin genezaken gauzarik topikoena, Xabier Leteren Salvadorren eriotzean abestia jartzea da. Horregatik, ez dugu egingo. Orduan, zertara etorri gara Urepelera? Bada, euskeraren bizi indarrari buruz hitz egitea noski. Ea zer kontatzen diguten barruan. Mariklode, eta mendik nola ikusi duzu euskararen bilakara azken hamarkadetan hemen Urepelen? Errain dauzut, ni aujan nintzalai, baginin makila tipi bat, eskolaz mintzo ginen guztiz, atxemanak bali maginen. Eta atxeman behar ginen guk, nik eman dezaun nik nila makila, eta muitzen nintzen, atxemaitera berzen horbait, eskolaz behar nien ura entzun, eta hari behar nakon sakatuen emakila tipia. Eta lauterritan, eskola finitzen zelaik, nok zin makila, eta arek bazin gaztigu tipi bat etxean egiteko. Eta horrek noski eragina izango zuen euskararen transmisioan? Biztan da guk eskola beti atxiki du, etxean ala mintzo baiginen, baina ene adineko burrasok, gure adineko burrasok, eta partikulazki hemen di joanak zirenek, ez dute beren aurrek eskolaek erakutsi, eta aurrurik gero beren baitaik gero hau handitu direlaik, oartu dira, eskolak ez zila baitezpada olako makurrik egiten, menturaz ahantaila bezik. Eta azkeneko urte hauetan, zer gertatu da? Eta azkeneko urteotan, gure Urepelgo eskola gaixoa salbatu da eskolai esker. Bilakatu baita eskola elebiduna, eta hori nesemiak xanek errain duzunik baino hobeki. Eta nun aurkitu dezaket? Antxe da, bordan. Bordan, banoa, mila esker. Aio. Aio. Hauxe dugu beraz, Salvadorren oroitarria. Hori da. Ederra? Bai, ederra bai. Bai, eta ederra hemengo ikuspegia, Bai, ikusten duzu, biziki ikuspegi polita da. Agiri dira Urepele, antxe aldudet, banka egia salbuen Urepele eta aldude, agiri dira hemendik. Eta zuek, Bailar honetako kultur giroa suspertzeko, adur elkartea sortu duzue. Bai, hori da. Ari gira, ejan duzu bezala suspertzen, hastapenean hasi ginen gehiago gauzak berreskuratzeko xedez, hor ikusten dugu gure erronka nagusia dela gehiago bizi berritzea. Bailar hau bizi berritzea eta biztanda gure hizkuntza ere, hemengo jatorrizko hizkuntza euskara bizi berritzea. Jakin behar baita hemen etxe hauek euskaldunez beteak direla, nahiko uzkur bizi dira, hemen bizitzeagatik eta euskaldun izaiteagatik. Hori nik uste ez duten baitez bada untsa bizitzen, eta guk hori dena nahi genuke jendearekin gogoetatuz eta aldatu. Eta transmisioa ere alaxe galdu zen. Hemengo xaharrek eta sekulako altxorrak badituzte, espresatzen dituzte, eta ez dute baitez bada interesik ikusten horiek zabaltzeko eta belaunaldi gazteagoak ere transmititzeko. Eta guk lotura hori egina eginuke eta herriko eskola ere pixka bat lagundu eta gehiago erakus dezaten hemengo historioaz eta... Xian, Urepele hobeto ezagutzeko, auzapezaren gana, nijoa. Ados. Bueno, adio. Adio, mil esker. Michel, zenbat biztanle zarete Urepelen? Ara, hemen bagaude gaur egun 300 eta berrogoi jende, biztanle. Malurozki tipitzen ari dela, urteak joanez bezala. Zeren eta mendigune bat bai gara, eta mendigunean bizitzea beti lorpeago edo nekeago da, beste tokietan baino, beraz jendea gaztea hainiz ibon da beste tokietara bizitzera. Euskal Herrian zehar, Urepeleren irudia oso lotuta dago euskararekin. Nola dago euskaren egoera gaur egun hemen? Eskola mintzatzen da, oraino, bizi da. Gaur egun nahi ikusirik, nahiz eta ez den ikusten hainiz jende, baina badelari norbait karrikan eskolaz mintzo gira gure artean. Eta uste dut hori ari dela, hori bizi dugula oraino, eta gero hori biziko dugula. Gero biztan da gazteak behar bada gutisago, hori gaur egun aldaketa hori senditzen da. Gazteak beren artean gehiago erdaraz ari dira, eta horrek
gaitu pixka bat kezkatzen. Gero bada eskola aurrentzat beraz, eta indar bat egina da, gaur egun eskola elebiduna izan dadin, eta transmisioa izan dadin eskolan, transmisio ona eskolaren transmisioa. Eta eskola nun dago, Michel? Hemendik horat zuzen behiten da eskolara. Joango naiz bertara. Juli, eskola txepia da zuena, eta hemen nola kudeatzen dituzu hizkuntzak? Orduan, eskola hontan duela 5 urte elebiduna bilakatu da. Lehen frantsesez ziren bakarrik kurtsoak. Eta orain elebiduna da egan nahi du, goizean egiten badute frantsesez arratsalean euskaraz, hariko dira, eta alderantziz. Kurtso guziak emaiten ditugu 2 hizkuntzetan. Euskara etxetik dakarkite, ala hemen ikasten dute? Sartzen direlarik, orduan 3 urteek ilan, sartzen dira eta batzuk bakarrik euskaldunak dira, ez dakite frantsesa edo arrun guti, edo alderantziz frantsesez mintzo dira gehiago etxetan, eta orduan guk 2 hizkuntzetan ari gira eta emeki bertze hizkuntza ikasten dute eskolan. Eta beraien artean? Familia batzuetan barakite euskaraz ari dira etxeetan, eta orduan horiek gehiago hariko dira hemen euskaraz, baina bertze batzuk ere ez dakite oinu euskara, ahondiak baitira eta sartu dira berant eskolan, eta haiek beti frantsesez ari dira, nahiz eta ikasten duten pixkat euskara, hala ere, eta haiek ilan gure euskaldunek beti frantsesez ari dira.